presentar aurkeztuko dizue eh? Silver Valley komunitateko eh arduraduna da frantziakoa. Silver Valley Europako agente bakarren taldea da. Zahartzearen ekonomian inuruun erakunde baino gehiago biltzen ditu eta helburu du eh, gizartea bizitzarako prestatzea eta ulertzea eta konponbide berritzaileen garapena eta merkaturatzea bizkortzea. Raquel eskatu dizute hemen geratzekozuk aipatu bai duzu aliantzako oso garrantzitsua dira la lankideza oso garrantzitsua dela eta Silver Valley eta eta dinberri lotura oso garrantzitsua dute bai sartzeak eskaintzen dituen erronkak eta aukerak oso garrantzitsua dira mundu osoan, beraz nazioarteko begirada izatea ere untzeskoa da arlo honetan gure eh, kasuan, Frantziari begiratu diogu lehenengo, Frantzia liderra baita, silber ekonomiaren arloan, eta silver bali ere erreferentziazko eragilea da, hainbat arrazoiren gatik, orain maef esango dugu zergatik, baina bereziki gobernantza publiko-pribatuagatik eta esperimentazioa bultzatzen dutelako, eta ekintzaileitza baita ere horregatik, sinatu berirgi dugu lankidetza hitzarmen bat, eta hitzarmen horretan iru ardatz lotzen dira, elkar lotzen dira, bata, jakintza eta eta jakintza horren eh, trukea sinergiak sinergia identifikatzea eta bultzatzea bi lurraldean bi al, alboetan eta laguntza eta orientazio plataforma bihurtzea Euskal Herrian dauden eta Frantziako merkatuan sartu nahi duten ekimenentzat eta alderantziz. Beraz, eskerrik asko maer, eh? Eskerrik asko Raquel, maybe ere eskatuko diot sakondezala dezala Silver Valiren eta Dinberrienen arteko lankidetza hildoetan, baina batez ere kontatu diezagula nola sustatzen duen Silver Valley, eh, Silver Ekonomiaren azkundea Frantzian. Eskerrik asko caricasco a Dinberry y e, uh, foral de Guipúzcoa por uh, la invitación. Eskerrik asko a Dinberry eta diz eh, foru aldundiari gonbida apenagatik frantsesez jarraituko dut eskerrik asko hemen nago Silver Valley aurkezteko. Silver Valley da berrikuntza lehenengo berrikuntza poloa eh, zahartzaroari eskeinetakoa. Amar urte dara matzagu lanean ikusi dugulako potentzial handia da goela silber ekonomi. Edo zilarrezko ekonomia honetan ikusten dugu e, datozen urteetan mendetasun egoerek gora egingo dutela, eta beraz irtenbideak behar ditugu pertsona hoiei laguntzeko, startup dinamikoak behar ditugu, eta startup hoiek gure laguntza behar dute. Eta uh, horregatik sortu dugu zerbitzu bat, dauden premiei egokitutako soluzioak eskaintzeko. Pertsonak beraien etxeetan bizitzeko aukera izan dezaten autonomia erabat galdu arte, alden guztia bizi izan daitezela beraien etxean hiru lan hildo ditugu. Lenik eta behin nahi dugu bildu enpresei lagundu nahi diegu, izan txikiak, izan handiak, izan startupak nahi du berein eregin ere zabaltzea, jakintza trukatu nahi dugu, jardurak antolatzen ditugu, bilerak, talde handien eta startupen artean, eh, aholkuak eta esperientzia parteka ditzaten, eta elkar lagundu dezaten, esperientzia badugu, startupek laguntza behar dute hainbat gaitan. Beraz, Silberbaliko kide diren startupek badute aholkularitza hori jasotzeko aukera. Bigarren ardatza e, eh, arrakasta lortzea litzateke. Hori badakigu beharrezkoa dela. Proiektuak probatu egin behar dira jakiteko arrakasta izango duten edo ez. Silberbalik laguntza eskaintzen die proiektuei, irure hunda graduko ikuspegia lantzeko, ezagutu ditzaten beraien premiak, beraien arazoak, eta guk laguntza hori, babes hori ematen diegu estartapei, enpresei, gure jakintza haien eskura jarreta baita gure esperientzia ere guk, ondo ezagutzen dugulako gure ekosistema. Hori egiteko, sistema bat badugu esperientziak trukatzeko eta aurrera goitze egingo dut. Hortaz Juan Carlosek esan du eta Adinberrik ere guk nahi duguna da adineko pertsonak gure egotea gure proiektuen erdigunean. Horretarako ekitaldia jarduera kantolatzen ditugu adineko pertsonen premiei erantzuteko. Gure inguruan bedeatzi milatik gora adineko pertsona ditugu hau da hirugarren ardatza pertsona horiek zein diren deskubritzea jakitea irurogei eta larrogei urte bitarteko pertsonak, egunerokoan beraien ondoan egotea, eta haien beharretara egokotutako irten garatzea, pertsona artean, badira kasu desberdinak, kategoria desberdinak, eta guk hoiek danak ezagutu behar ditugu, deskubritu behar ditugu, eta hainbat tresna garatu behar ditugu. Baditugu, uh, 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 bat, enpresen esku jartzen ditugu tresna horietako batzuk, gure webunean edu, eduki plataforma bat dugu, dokumentuekin, infografiekin, eta hor dago azalduta dut den gure jarduera zer egiten dugun, badugu azterketa bat seniorren frantzia izena duena eta gure webgunean eskuragarri dagoena, hemendikan gonbidatzen zaituztet hori kontsultatzera, ze helburua da adinekoen arazoak entzutea, ulertzeaz, nola bizitzen duten egun beraien egunerokotasuna, zeri egin behar ditu, dioten aurre egunerokoan. Ikusi behar dugu ze ibilbide uh, E, egiten duten egoitza batera iritsi arte. Azkenean gehiago ezagutzea, deskubritzea. Ni Frantzian zentratuko naiz guk lau silver eh, silber ekonomiko lau merkatu ikusi ditugu, uste dut herrialde guztietan antzekoa dela. Ezin dugu konparatu iruro geita piko urteko pertsona bat, laro geita marretik gora daukan batekin, azken hau, mende eta hondiagoa izango du. Horregatik egokitu egin behar dira, laguntzak eta tresnak. Guk ere helburua aurrera egitea da. Frantzian biztanleriaren euneko gehiak laguntza babesa behar du, baina babes ez du estigma sortu behar eta aukera eman behar di, e, e, beraien etortezuna nolako izango den ikusteko, pertsona horiek ikusi dute beraiek, baina nagusiagoak direnek nola galdu duten independentzia eta autonomia. Bigarrenik, Bizanleriaren euneko bederatzi marx, da, mendetasuna dute, dutenak, irugarren merkatua, autonomiaren galera hori da, ez, hartzaroarekin lotutako autonomiaren galera. seniorritzean pentsatzen dugunean, hori irudikatzen dugu, autonomia fisikoa edo kognitiboa ez duten adinekoak, zaintza behar dutenak eta laguntza behar dutenak egunero. Egia esan 2 milioi pertsona besterik ez dira fan frantzian, biztan leriaren bi, eta pertsona horietatik eh, horietatik euneko hogeik, laro gehi eta gehi, baino gehiago ditu. Enpresa berri bat sortzen denean, haintzat uh, hartu behar ditu iru merkatu hoiek. Ba, ba, soluzioak uh, egokiak izan daitezen, ondo egokitu daitezen merkatu horietara. Le seigneur et le numérique. Donc ça a été mentionné plutôt par Juan Carlos. Hainbat elementu aipatuko ditut, alde batetik, adinekoak eta Esparru Digitala ikusi dugu adineko pertsona asko eroso sentitzen direla mundu digitalean eta bost urteren buruan eroso sentituko direla bat bat behar duen irtzen bide batera biltzen. Erabat prest daude, ikasteko prest, gai dira ikasteko eta gai dira teknologia erabiltzeko, ba, beren zenideekin harremanetan egoteko. Bigarrenik pentsatu behar dugu, zerbitzu personalitzatu behar diren, premia sorta zabala da, eta egokitzea da gure lana. eskaira horri egokitzea. Irugarrenik etxe etxeko laguntza, etxe egokitzapena, Aipatu behar dut, pertsona, adineko pertsona geienek beren etxeetan geratu nahi dute, horre Gatik, irten irtenbideetako asko horretara daude bideratuta pertsona, adineko pertsonak etxean geratzera mota askotako irtenbideak daude, etxe bizitza partekatu dezakete aiba eh, belaunalditako pertsonek, edo, edo belaunaldi berekoek, edo adin berekoek, baina uh, aukera asko daude egoitzaz kanpoko edo edo egoitzaz kanpoko irten bidea asko daude. Horretaz gain garraioa ere egokitu egin behar da, bidegorriak, pertsona adineko pertsonek ere aukera izan dezaten mugikortasun horretan parte hartzeko mugikor mugikortasuna mugiko izan dezaten. Elikadura pertsonalizatuare garatu nahi dugu. E, osasunari alik eta gehien eusteko, ez da, e, bizitzeko alik eta luzen, hemen badira e, elikadura osagarriak, eta e, zei elementu hauek e, funtzeskoa dira, azkarra goitze egingo dut, e, Ez ez du denbora asko, zer gatik gaude hemen gau, e, silber, e bali ordezkatzen. Ba, hemen gaude adin berriekin lanean ari garelako, eta irtenbideak proposatu nahi dugu, irtenbide erabilgarriak, baliogarriak, eta bereziki adineko pertsonentzat pensatuak. Lankidetza hitzarmen bat, sinatu dugu, De le e, de Espainiako enprese Frantziara etortzeko aukera izan dezaten, gure laguntza jaso dezaten zaila da herrialde berri batera iristea, ez bai ba, ditugu ez hau ez bai ditugu ekosistema bertako eragileak, finantzak eta aukerak ezagutzea ere garrantzitsua da, balizko erabiltzaileak, ba bide horiek probatzeko eta hori ez da erreza ez Espainian, ez Frantzian ez inon horregatik uh, bi zentzu bi norabidetan funtzionatzen du horrek, ez? Frantziara joan nahi duten Espainiako enpresentzat eta alderantziz. Espainiara ekarri nahi duten, etorri nahi duten Frantziako enpresak azterlana partekatzen ditugu, sensibilizazio lana egiten dugu estartapen artean, uler dezaten merkatu hori, ekosistema hori ezagutu dezaten, eta laguntza adin berriren laguntzaz goza esaten hemen gipuzkoan eta silberbaliren laguntzaz frantzian. Plazera izan da, hemen egotea, eskerrik asko.